Euskaz mintzatzi itzuniela libra. Ha, eskolan, ez? No, no. Ordin ez intutzen usu, ahi, euskaz, eskolan. Ja, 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 ja. Ez dixi nahi argintien. Ja. Bestain ez aiko gintutzen, bai, baina, ez, ez, ehe. Tu niti egintan eskora da beharginen. Ah, bera, gure generaziori, hola da. Euskatik frantzesi lehatik haiteko makila bat egiten ziren, eta hukurri azten zuzen. Batete bestile eta. Ha, makila bat beha zeneko. Eta hukurri haiten zen batete bestile. Euna finitzean makila zeinak zebazin punizionia edo zerbait? Hai, punizionia bat zin bai. Hai, hai. Eta zer zen? Punizionia? Eskolo zolan zutzutahan, bi esik kutxeta. Uff, hau eh? Ue, ue. Eta ere zintak eran arti ubezuk, ber, haidini txeketa. Frantzesan indarra izigarrikoa da. Administrazionian, komerzioan, denetan. Frantzesa denetan da. Denetan da, eta horrek izigarriko eragina du. Preforsta. Eta eskolan debetu zen. Uai berri arte osoki debetu zen. Eta oano badia erregenteli bat, uska debetatzen dienak eskolan, hoi bada. Eta hoi bada oano ere. Eskola heli batetan. Eskola zumaitetan. Ziek ezagutzen duzie, ziek gutienez bat duzie gobernu bat, heben ez da ez lurraldeik. Ez instituzioneik, ez legeik, estatu frantzesak ez du ezagutzen hizkuntza minorizatu baizik ere ez du ezagutzen. Horean... Eta zure alabak badaki euskaz? Badaki, nizi euska. Gehienak, gehiena baita hen okupatzen. Haik eskola zuen artino beti euskaz mintzozun. Bena geho eskolan abiatu nun, euska utzi. Eta guai, komprenitzen bai, komprenitzen dizu, eh? Bena, elhek hartzeko ez duzu ausart. Alabak badakiz, bai, hein bat untxa. Eta semik kasi bate. Kasi bate? Oro entelegatzen dizu, bena ez elestatzen paketik, aita bezala. Lehen eraiten zian, ba, heritipietan, etxekitzen da, euska, eta hola, hoi haladuk, ordinarbe, muskuldi, atzuku, Here barkoxez, here zumaitetan. Eta beste zumaitetan, guadineko burasuek, frantzese zaitetzek aurrekin. Eta xantagazin, eta gazteagoetan, eta xantagazin, bon larrañin honu gitiago, baina xantagazin bezala, ez tekeate lau hauretaik batek badakin ez uska. Xantagazin hantxe badakik, mendin. Eta ordean, hietan, habo, behar bada aizago, oai ara azkartuko duk uska antze hoi, Kampainietan edo baseri zeretan behin, urdin zentako ez mila, mena bai hamar arrazu batuk, ez duk bat edo biga, baduk nik eraiten nien hoi autoestima, etxaien indarra, telebistaen indarra, eskolaen nahi bai, ez duk klase libidinuk zentagazin ez larainen. Gaztetan ez txobera, ez gaztiak ez. Baina, bo, enarinetakoak eta ba, ondokoak beroita hamar hitu nahi urte hortan, ono eskora mintzatzen dute, ba. Baina gaztek ez. Zerengatik hori? Bo, zerengatik, joan dira gaztek eskoletat. Lehen eskola herrian egoiten zen, eta baina guai, eta erriko eskola goizik eta baratzen dute, eta jo joiten dira besteta eta hangaltzen dute. Hene haurreke, txipian eskora bezik ez zuten emaiten. Hene semegehienak, derako maianen aitak, eskola joan da sei urtetan, etzakien frantzes mikoik. Errien eta behare eskora bezakien kompreniaztiko, Baina, eta gio besteke, baina gero, eta bonike behar benien lanian ari eta haurak altxatu, eta kolegioan ezaritu goizik, butikoak, hiru butiko erintien gehienak, eta gio alaba. Eta hangaldu zuten gero eskora. Ba, zaharrak euskaldun, gaztiak erdaldun,
Eta bien artien hanitzek euskaz badaki eta guti egiten hori da. Aurkeiaz frantzesia lat leratzen, edo ahalkeze bai, eta hara. Gio gaizaberia duzu, guai haur parastabatek euskaz ikasten diala, ikastolai esker, eta gazteli batek gai eskoler esker. Heben, ameskolan eta lehen mailean, zibereraz ikasten. Bertakua. Bai, bertakua, zuhutan, zorruetan, eta basabirukoan. Hara, gero, bigaren mailean, kolegioan, han batura igaiten dira. Eta ze harreman duzu bezuek euskara batuarekin? Nik ez txamaite. Bena... Gio, untsa konten gutuk algar komprenitzia egualdila juiten gelaik edo hola. Be... Sibe otar ez aigutuk, bena ban. Beha... Nik ikasi baitut eskolan batua, hanitzez aizago mintzonik egualdetarekin. Beitakit hitz bat ezpadie komprenitzen hop, ranen diat behar den hitza batuaz. Ordin, bai, goxoduk. Beste lan... Pratiko horiek bena. Mais tu sais que na higo diag denbo habosek hartu eta bus du günak be euskalkian mintzodadin hola bas batxa beti ikasten jak bizkaitarra mini bat eta nafartarra mini bat eta aski praktikatzez alkarren entregatzen jak.